OTAN ez. Gaur, 2022ko martxoaren 12an, Hego Euskal Herriak 1986ko erreferendumean OTANi ezetz erran zion urteurrenean, Euskal Herriko fronte antiimperialista eraikitzen hastea erabaki dugu. 5 puntu hauetan oinarrituta. 1. OTAN imperialismoaren beso armatua izan da eta bada. Gerra hotzean, bloke sozialistari eraso egin eta hura suntsitzeko sortu zen. Baina haren implosioa eta bere aliantza militarra zen Varsoviako itunaren desagertu ondoren, desegin beharrean, indartu eta ekialderantz hedatu da. Errusiako Federazioa inguratu eta suntsitzeko helburu nabariarekin. 2. Hainbat hamarkadatan, OTAN krimen eta inbasio ugariren erantzule izan da, eta hoien zerrenda luzeegia litzateke. Eta terrorismo ekintzak ere sustatu ditu bere biztanleria zibilaren aurka, bere sare sekretuen bidez. Gladio. OTANek beste aliantza militar imperialista batzuekin batera, hala nola AUKUS, Txinako Herri Errepublika inguratu eta menderatzera bideratua, imperialismoaren bloke hegemonikoaren, hau da, oligarkia anglo-yanki sionistaren interesei erantzuten die. Klase nagusi horrek erabateko hegemonia nahi du. Bera eta bere monopolioak zein transnazionalak nagusi izanen diren mundu unipolar batean. OTANek eta haren estatu kapitalista hegemonikoak, Ameriketako estatu batuek, eragin dute gaur egungo egoera Ukrainan. Nazi-fascista Ukrainarrei botererako sarbide zuzena eman zien estatu kolpea sustatu baitzuten. Ukrainako erresistentzia antifasistak aurre egin die 8 urtez, kosto humano eta material ikaragarriaz. Batez ere, Donetsk eta Luganskeko herri errepubliketan. Federazio Errusiarrarekin batera, gaur egun egiten ari diren kontraeraso antifasistak, Ukrainako erregimen nazi-fascista suntsitzea eta Ukraina demokratiko, desmilitarizatu eta neutrala lortzea du helburu. Benetako bakea lortzeko, Ukraina ez da Errusiako Federazioari eraso egiteko NATOren estatu txotxongiloa eta imperialismoaren gerra tresna izan behar. Horixe da gerra hau geldiarazi eta Europarentzat bake zein segurtasuna ziurta dezakeen bidezko irtenbide bakarra. Imperialismoaren interesa gerra luzatzea da. Ukrainako eta Errusiako herriak elkar hiltzeko eta nazi-fascista Ukrainarrak boterean mantentzeko. Herrien interesak bakea, NATOren desegitea eta imperialismoaren desagertzea dira. 5. Euskal Herriko gehiengoak ezetz erran zion NATOri 1986ko martxoaren 12an. Euskal Herriko fronte antiimperialistak OTANetik eta herri langilentzako benetako kartzela kapitalista eta imperialista den Europar Batasunetik ere berehala ateratzea exigitzen du. Bi helburu horiek lortzeko iraultza sozialistaren garaipena behar da.